3 urte bitarteko 900 haurrek ikasturtea hasi dute udaleko haurre eskoletan. Iruñeko alkateak Hello egun senti haurre eskola bizitatu du, ateak berriro ireki bai ditu, udalak araudira egokitzeko egindako eraberritze lanen ondotik. Gobernuak bere egitura berria zehaztu du 21. mendeko gizarte nafarraren erronkei egokitzeko. Datorren abuztuaren 26an berrekin gozaie irailera arte luzatuko diren udako ikastaroei. Jesus Iribarren Osasun Kontseilariaren kabineteko buru izendatu dute. Izendapen berri honekin osatu da gobernuko goi karguen gabinete buru izateko aukeratu diren personen zerrendan. Gelen alokairua 15,8 garestitu da Iruñan urte betean. Irlandako 20 erromes erreskatatu dituzten Nafarroan hipotermia sintomak zituztela. Nafarroko gobernuak iragarri duenez, auritzen, salbatutako personek ez dute laguntza medikorik behar izan. Bost bilbotar atxilotua Doneiako bideko aterpetxetan lapurreta egitea egotzita. Elliot Murphyren Zangozako emanaldia kulturzikloaren aste honetako protagonista. Atari Zabaleko proiekzio programak gaur euskarazko filma eraman du Txantreako Arriurdineta plazara. Saioa gaueko 10:00 hasiko da. Goazen gaurko eguneko titularrekin. 0 eta 3 urte bitarteko 900 haurrek ikasturtea hasiko dute udako haur eskoletan. Iruñeko alkateak Hello egun senti haur eskola bizitatu du, ateak berri ireki baititu, udalak araudira egokitzeko egindako eraberritze lanen ostean. 0 eta 3 urte bitarteko 901 haurrek hasi dute 2019-2020ko ikasturtea Iruñeko udaleko 11 haur eskoletan eta bada berritasunik ikasturte hasiera honetan. Hello egun senti haur eskolak ateak irekiko ditu berriro Foru Erkidegoko araudira egokitzeko egindako eraberritzen lanen ondotik. Enrique Maia Iruñeko alkatea eta udaleko haur eskolen erakunde autonomoko lehendakaria, kudeatzailea zein zuzendari teknikoa Fernando Sesma, Alfredo Oyuelos eta Ines Zazu urren izan dira Hello egun sentirako bizitan, Maite Goñi Aznarez zuzendariaren eskutik. Edozein ikasturte hasierari lotutako inguru abarrak ezagutzeaz gain bertatik bertara ikusi ahal izan dituzte ikastetxea indarrean dagoen araudiarekin bat etor dadin egindako lanak. Ildo horretan, esku hartzean ikasleen adinean araberako gune berriak sortu dira eta eraikina handitu da. Lanek 569.949 euroko inbertsioa behar izan du. Daniel Nina Karaso Fundazioak menu osasungarrietako proiekturako diru laguntza eman die haur eskolei, 32.000 euro eman ditu hurbileko eta sasoiko elikagai ekologiko eta freskoen aldeko apustua egin duten jantokien ekimenerako. Egun senti haur eskolak badauden 49 ikaspostuetatik 34 beteta guztiak egonaldi osokoak hasi dute ikasturtea. Hortaz, ikastetxe horretan oraindik daude betetzeko ikaspostuak. Guztira udal sarean 0 eta 3 urte bitarteko 900 haurra daude matrikulatuta egun. Bularrekoak, ibiltariak, ertainak eta nagusiak. Hala ere, guztira 50 ikaspostu daude bete gabe talde zehatzetan 8 ikastetxetan. Foru gobernuak bere egitura berria zehaztu du 21. mendeko gizarte nafarren erronkei egokitzeko. Foru gobernuak departamentuan inarrizko konfigurazioa onartu du gaurko bilkuran 32 zuzendaritza nagusitan eta 8 erakunde autonomotan egituratuta. Nafarroko gobernuak 32 zuzendaritza nagusi eta 8 erakunde autonomo izanen ditu. Foru gobernuak onetsi dituen eta departamentuetako estrukturak jasotzen dituzten foru dekretuetan ezartzen denez.
Horrez gain, estruktura horretan, zerbitzu maila duten beste 5 organo sartzen dira, 2 zerbitzu, 2 epaitegi eta institutu bat, eta zuzendaritza nagusia bezala, kontseilariaren esku egonen dira zuzenean. Egitura organiko aurrerako osatuko da, zerbitzuak eta sekzioa barne bitartean, maila hoiei egiturari buruzko aurreko foru dekretuak aplikatuko zaizkie. Javier Remirez, lehen lehendakariorde eta lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publikoko eta barneko kontseilariak azaldu duenez, Nafarroko gobernuak 21. mendeko Nafarroko gizartearen beharrei hobeto erantzuteko egokitu du bere estruktura. Hoien artean, berrikuntzaren aldeko apustu estrategikoa, etorkinen inklusioa migrazio politiken bidez, berdintasuna, klima aldaketaren aurkako borroka eta ingurumenaren babesa. Ekonomia zirkularra edo lurralde koexioa daude, aukera berdintasuna bermatzeko. Behar horiek guztiek ikuspegi espezifikoa eskatzen dute, foru erkidegoa gero eta berdinsagoa izan dadin. Horregatik egitura berriak sortu ditugu ala nola lurralde antolamentuko, etxe bizitzako, paisaiako eta proiektu estrategikoetako departamentua, lurralde koexiorako departamentua, migrazio politiketako eta justiziako departamentua edo unibertsitateko, berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko departamentua. Hori guztia esan du Remirezek amaitzeko, gizarte osori itzuliko zaio garapen, aurrerapen eta gizarte koexiori dagokionez, inbertsioren eta baliabide publikoen kudeaketaren eraginkortasunaren bitartez. Idazkaritza nagusia, tekniko batez gain departamentu bakoitzak oinarrizko egitura hauek izanen ditu. Lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publikoko eta barneko departamentua. Lehendakaritzeko eta gobernu irekiko zuzendaritza nagusia. Funtzio publiko zuzendaritza nagusia, barne zuzendaritza nagusia, komunikazio eta erakundekiko harremanetako zuzendaritza nagusia, Nafarroko administrazio epaitegia, Nafarroko berdintasunerako institutua. Lurralde antolamentuko etxe bizitzako paisaiako eta proiektu estrategikoetako departamentuaren barne, lurralde antolamenduko zuzendaritza nagusia, etxe bizitza zuzendaritza nagusia, proiektu estrategikoen zuzendaritza nagusia. Lurralde koexiorako departamentuaren barne, toki administrazioaren eta despopulazioaren zuzendaritza nagusia, herri lanen eta azpegituren zuzendaritza nagusia, garraio zuzendaritza nagusia eta ekonomia eta aurrekontu kudeaketarako eta gastuaren kontroletako zerbitzua. Ekonomia eta ogasun departamentuaren barne, aurrekontuen ondarearen eta politika ekonomikoaren zuzendaritza nagusia, kontu hartze eta kontabilitate zuzendaritza nagusia, Nafarroko zerga ogasuna, Nafarroko foru auzitegi ekonomiko administratiboa eta Nafarroko estadistika institutua. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko departamentuaren barne, enpresa politikaren nazioarteko proiekzioaren eta lanaren zuzendaritza nagusia, industriaren, energiaren eta S3 proiektu estrategikoen zuzendaritza nagusia, turismo merkataritza eta konsumo zuzendaritza nagusia eta ekonomia eta aurrekontu kudeaketarako zerbitzua. Bestetik, migrazio politiketako eta justiziako departamentuaren barne, migrazio politiketako zuzendaritza nagusia eta justizia zuzendaritza nagusia. Hezkuntza departamentuaren barne, hezkuntza zuzendaritza nagusia, lanbide heziketaren zuzendaritza nagusia eta hezkuntza baliabideen zuzendaritza nagusia. Eskubide sozialetako departamentuaren barne, babes sozialaren eta garapenerako lankidetzaren zuzendaritza nagusia. Errealitate sozialaren behatokiaren eta gizarte politiken plangintzaren eta ebaluazioaren zuzendaritza nagusia, Nafar Lansaren Nafarroko enplegu zerbitzua eta persona autonomiarako eta garapenerako Nafarroko agentzia. Osasun departamentuaren barne, osasun zuzendaritza nagusia, Nafarroko osasun zerbitzua, osasun bidea, Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren institutua. Herritarrekiko harremanetako departamentuaren barne, bakearen bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusia, kanpo ekintzarako zuzendaritza nagusia eta euskara bidea, euskararen Nafar institutoa. Unibertsitateko berrikuntzako eta eraldaketa digitaleko departamentuaren barne, unibertsitateko zuzendaritza nagusia, berrikuntzako zuzendaritza nagusia eta eraldaketa digitaleko zuzendaritza nagusia.
Landa Garapeneko eta Ingurumeneko departamentuaren barne, Landa Garapeneko zuzendaritza nagusia, nekazaritza eta abeltzaintza zuzendaritza nagusia eta ingurumen zuzendaritza nagusia. Kultura eta Kirol departamentuaren barne, Vianako Printzia erakundea kultura zuzendaritza nagusia, Nafarroako Kirolaren eta Gazteriaren Institutua eta zerbitzu maila duten bertze bost organo. Datorren abuztuaren 26an berrekingo zaie irailera arte luzatuko diren udako ikastaroei. Euskal mitologiari eta ingurumenari buruzko euskarazko 2 ikastaro eta bizitzeari eta ogizeteari buruzko beste bat daude hurrengo ikastaroen artean. Abuztuko azken astean berrekingo zaien Nafarroko Unibertsitatek antolaturiko udako ikastaroei eta irailaren amaiera arte luzatuko dira. Hainbat gai lantzen dituzten ikastaroak euskaraz eta gaztelaniaz egin ahal izanen dira eta hauek dira. Montessori pedagogia material didaktiko batzuk baino askoz gehiago euskarazko ikastaroa abuztuaren 26an eta 27an Kulturgunen Berriozarren. Helburua haur hezkuntzako haurrei laguntzea da, beraien independentzia, autonomia, ordena, koordinazioa, konzentrazioa, autokontrola, motrizitate fina eta zentzumenen fintasuna garatzen. Ikastaroa lehen eta bigarren hezkuntzako irakaslei eta Montessori pedagogian interesa duen orori dago zuzendurik. Bertzetik, euskal mitologia eta ingurumen heziketa, euskarazko ikastaro irailaren 2tik 6ra Nafarroko Unibertsitateko museoan. Ikastaroan helburua euskal mitologiaren eta ingurumen heziketaren arteko sinergia ezartzea da, bien edukiak eta helburuak sustatzeko. Bizitzea, ongizatea eta ongi bizitzea gaztelaniazko ikastaro abuztuaren 26tik 30 Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Nafarroko Unibertsitate Publikoko Unibertsitate Osasuntsuaren planetik sortu den proposamena Henry Lanners Fundazioarekin batera eginen da. Eta gure buruari, ongizate individuala eta kolektiboa zer den eta 2 dimensioak ikuspegi, erruki horretik nola aberastu ditzakegun galdetzea proposatzen du. Proposamenak izaki fisiko, emozional, espiritual eta arrazional gisa hartzen ditu personak, eta generoak baldintzatzen duen ingurune sozialen garatzen dira. Horrek gertatzen dena hobeto ulertzen lagunduko digu. Ezagutza bilatzen duten personei dago zuzendurik, irakasleak, ikasleak, osasun arloko langileak, gizarte arte, ekonomia arloko kazetari, publizitateko profesionalak. Eskape run atomikoa gaztelaniazko ikastaroa abuztuaren 26tik 30 Nafarroko Unibertsitateko Zientzia Fakultateko Kimika Laborategian. Escape Games direlakoak 2007an sortu ziren Japonian, eta hainbat enigma logikotan datzate, parte hartzaileek espazio itxi batetik irten ahal dezaten. Escape room hoiek gero eta ezagunagoak ari dira bilakatzen azken urteotan. 2012an elementu zientifikoak sartu ziren lehen aldiz ebatzi beharreko enigmen parte gisa. Kimika ezagutzeko interesa duten 16 urtetik gorako personei eta bigarren hezkuntzako zientzia arloko irakaslei dago zuzendua. Moda marrazketaren tailerra gaztelaniazko ikastaro abuztuaren 29tik 30 Nafarroko Unibertsitateko Arkitektura Eskola Teknikoan eskainiko da. Tailerraren helburua ikaslea modaren adierazpen grafikoaren eremura hurbiltzea da. Hartzaileak marrazkian eta moda interesa izan arren gai sakon ezagutzen ez duten personak dira eta baita moda arte diseinu edo arkitektura ikasleak ere. Subjektuaren lantegia hiria 21. mendean gaztelaniazko ikastaro irailaren 2tik 4 Kondestable jauregian. Ikastaro honetan alor hoiekin erlazionaturiko ikertzaile adituek hirien funtzionamenduan izandako aldaketa nagusiak aztertuko dituzte. Besteak beste, herritarrek espazio publikoan dituzten erabilera soziopolitiko berriei buruz hausnartuko dute. Administrazio publikoek hori kudeatzeko moduari buruz eta baita morfologia eta identitate politikoaren arteko harremanei eta gaur egun gizarte bereizketa gertatzen den moduari buruz ere. Azkenik, Biblia tradizio kulturalean eta kultura garaikidean gaztelaniazko ikastaro irailaren 2tik 6 Iruñako Kondestable jauregian. Ikastaroaren helburua Bibliatik tradizioan eta sormen literarioan, artistikoan eta musikalen bete duen tokia erakustea da, historian zehar eta azken aldian.
Ikastaroa Biblia bereziki eta baita kultura tradizio eta kultura garaikidea ere ezagutzeko eta ezagutza hori gaur egungo fenomeno literarietan, artistikoetan eta musikaletan orientatzeko edo sormena bultzatzeko erabiltzeko interesa duten persona guztiei dago zuzendurik. Informazio gehiago udakoikastaroak.navarra.es helbidean. Jesus Iribarren Osasun Kontseilariaren kabineteko buru izendatu dute. Izendapen berri honekin osatu da gobernuko goi karguen kabinete buru izateko aukeratu diren pertsonen zerrenda. Jesus Iribarren Korera kazetaria Santos Indurain Osasun Kontseilariaren gabinete buru izendatu dute. Iruñan jaio zen 1970ean. Informazio zientzietan lizentziatua da Nafarroko Unibertsitatetik eta bere prestakuntza hainbat komunikazio eta sare sozial ikastarorekin osatu du. Euskerazko ega eta zeba tituluak eta frantsesezko oinarrizko ezagutza ditu. Ibilbide profesionala Diario Navarran hasi zuen 1981 eta bertatik Navarra Hoi egunkarira joan zen 1982 eta ondoren Diario de Noticiasera. Azken egunkari horretan aritu da lanean bere ibilbide gehiena eta 2006tik aintzinera erantzunkizuneko karguak bete ditu. Gizarte arloko sekzioburu gisa lehen arretan espezializatutako Medicus Mundi Nafarroko gobernuz kanpoko erakundeko komunikazio, marketing, barne komunikazio eta hezkuntza arduradun izan zen 2009-2014 epealdian izan ezik. Urte horietan osasun lankidetzan espezializaturiko El Sur aldizkaria ere zuzendu zuen eta Claves para la transformación de los sistemas de salud en América Latina liburuaren koordinatzailea izan zen. Halaber, beste arlo batzuk ere landu ditu oroimen historikoa Pamiela argitaletxeak kaleraturiko Paco de Izagirre gudari baten memoriak liburuaren egilea. Euskaraz, Eusko Ikaskuntzaren eleria aldizkaria UNESCOren hiritartasuna bizikidetza eta aniztasun katedra, Nafarroko Unibertsitate Publikoan, Nafarroko Eskola Kontseilua, bazterketaren eta pobreziaren aurkako borrokorako sarea, San Fermineko Peinen Federazioa, eta toki garapena eta despopulazioa besteak beste. 2018an Nafarroko kazetarien elkarteak ematen duen Teobaldo kazetaritza saria lortu zuen kultura arloan. Jesus Iribarren izendapenarekin osatu da Nafarroko gobernuko goi karguen Maria Txibite lehendakariaren eta 13 kontseilariaren kabinete buru izateko aukeratu diren personen zerrenda. Gelen alokairua 15,8 garestitu da Iruñean urtebetean. 2018an Iruñan gela bat alokatzeak hilean 269 euro balio zuen batez beste. 2019an berriz 323. Hala eta guztiz ere foru hiriburuko alokairua estatuko batez bestekoaren azpitik jarraitzen du. Batez besteko hori 340 eurokoa baita. Estatuko beste edozein hiriburutan baino gehiago igo da gelen alokairu Iruñan 15,8 hazkundea 10,10koa baino handiagoa izan da beste 3 hiriburutan soilik, Almerian, Alicanten eta Logroñon. Hiriburutik garestienak honako hauek dira Barcelonan 442 euro hileko, Donostian 425, Palman 417 eta Madrilen 415. Beste datu deigarri bat, Iruñan gela alokatuan bizi diren personen batez besteko adina 31 urtekoa da, beti ere idealista higiezinei buruzko atari digital Espainiarraren arabera. Irlandako 20 erromes erreskatatu dituzte Nafarroan hipotermia sintomak zituztela. Nafarroako gobernuak iragarri duenez, auritzen salbatutako pertsonek ez dute laguntza medikorik behar izan. Auritzeko suhiltzaileko Orreagako aterbera eraman dituzte Doneiakue bidea egiten ari ziren Irlandako 20 erromes hipotermia sintoma zituztela. Nafarroko gobernuak adierazi duenez ez dute laguntza medikorik behar izan. Igandeko 6 aldera SOS Nafarroak dei bat jaso zuen Lepo Ederreko aterpetik. Horretan, Doneiakue bidea Donibane Garazitik Orreagara egiten ari zen 20 kidek laguntza eskatzen zuten. Momentu horretan eguraldi oso txarra zegoen, lanbroa, euria eta temperatura apala zirel, eta Nafarroko Foru Aldundiaren arabera taldeko hainbat personek ezin zuten ibili. Erran behar ere, talde horretan 4 persona itsu zirela. Suhiltzaileak 2 lur orotako ibilgailutan ebakuatu zituzten baldintza gogorrenetan zeuden personak, beste erromesek aldiz
Beste ibilgailu batzutan horregako aterpera eraman arte oinez egin dute ibilbidea, suhiltzaile baten laguntzaz. 5 bilbotar atxilatuta Done Jakue bideko aterpetxetan lapurreta egitea egotita. Guardia Zibilak eta Foruzaingoak erromesentzako aterpetxetan lapurretak egiten zituen talde bat desegindu. Gehien bat Nafarroan egiten zituen delituak talde honek. Ohar baten bidez, zabaldu dutenez, Guardia Zibilak eta Foruzaingoak 108 delitu argitu ahal izan dituzte, 12 pertsona identifikatu eta atzeman dituzte. Talde horretako kide direlakoan, hoietako 5 atxilotu egin dituzte eta beste 7 ikerketapean daude. Taldeko kide guztiak Bilbon bizi ziren. 2 modutara jarduten zen talde lapurretak egiteko, polizien arabera. Ohikoenean lapurrek erromesen plantak egiten zituzten, batzutan aterpetxetan ere izena eman zuten. Behin barruan zeudenean taldeko beste kidei atea irekitzen zieten eta denbora labur batean ahalik eta diru eta gauza gehien lapurtzen zituzten. Lapurretak egiteko beste modua ikerketan argitu dutenez, aterpetxean jende gehien zegoen momentua aprobetxatzen zuten dirua, harribitxiak, telefonoak eta bestelakoak lapurtzeko. Elliot Murphyren Zangozako emanaldia, kultur zikloren aste honetako protagonista. Aste honetan kultur programa Dona Maria Zangoza eta Leireko monasteriora iritsiko da. Bruce Springsteenen kontzertuetan parte hartu eta musikagintzan ibilbide luzea egine duen Elliot Murphy rockeroak emanaldi eskainiko du aste honetan Zangozan. Kultur jaialdien barnean. Kultura eta Kirol departamentuak, kultur ikuskizunak, Nafarroko txoko guztietara eramateko bultzatzen duen programa hau, Dona Marian hilaren 22an, Zangozara hilaren 23an eta Leireko monasteriora hilaren 24an iritsiko da aste honetan. Ostegunen hilako 22 Javier López Jasok eta Marcelo Scritch kuartetek Aporia deritzon beren azken diskoa aurkeztuko dute Dona Mariko jauregi dorrean arratsaldeko 8:00. Ostiralean hilak 23a Elliot Murphy bandan emanaldian nabarmendu behar da Zangozako Arkupe plazan, 11:00. Elliot Murphy 25 urtetik goitiko karrera duen Nueva Yorkeko rock musikaria da. Musika ibilbide ezinago luzean. 35 album baino gehiago plazaratu dituena. Hauexek nabarmen daitezke beste beste. Doors taldearen ekoizle Paul Rothschildekin taxutiriko Los Generación 1975ko diskoa, Billy Joel lankide duen Night Lights albuna eta Phil Collins eta Mike Taylorrekin batera egindako Just a Story for America 1977ko diskoa. Berrikitan, 2017an estudioan landutako azken lana aurkeztu zuen, Prodigal Son eta 2018an zuzeneko azken diskoa argitaratu zuen. Belgiako kontzertu areto ezagun batean grabaturikoa. Gainera, hainbat kontzertuetan parte hartu eta Bruce Springsteenekin batera abestu du azken honek Europan barna egindako biretan. Murphy idazlea da eta zenbait kontakizun labur, hainbat kafenot eta 2 eleberri argitaratu ditu. Azkenik Elkos Ahoz taldeak emanaldi eskainiko du larun batean hilako 24a Leireko monasterioan. 8 laurden gutxitan, 2004an, sortutako abesbatza honek garai eta estilo ezberdinetako obra profanoak eta erlijiosoak eskaintzen ditu. Euskal folkloreari dagozkion doinuak fusionatu eta harmonizatzeaz gain. Atari Zabaleko proiekzio programak gaur euskarazko filma eramanen du Txantreako Harri-Urdineta plazara. Saioa gaueko 10:00 hasiko da. Atari Zabaleko proiekzio programaren barne, gaur abuztuako 20 Txantreako Harri-Urdineta plazan izanen da txanda euskarazko filmaz adin guztietako ikuslentzat eskainiko da. Proposamena 3 dimensio animazioko Kanadako filma da. Urrak eta lapurrak 2017 Kanadakoa, 81 minutuko iraupena duena. Filma izen bereko 2014ko filmaren bigarren atala da eta Carl Brunker da zuzendaria. Surli, Urtsintxa Morea eta bere lagun karraskariak ugari dagoen denda batean bizi dira. Handik kezkatuta dago horregatik animaliak sena galtzen ari direla uste duelako. Denda desagertutakoan guztiek jolas barruti bilakatzear dagoen parkera itzuli beharko dute.
Saioaren sarrera librea da beti bezala eta proiekzioak 10:00 hasiko da. 0 eta 3 urte bitarteko 900 haurrek ikasturte hasi dute udaleko haurreskoletan. Iruñeko alkateak Hello egun senti haurreskola bisitatu du, ateak berriro ireki bai ditu udalak araudira egokitzeko egindako eraberritze lanen ondotik. Gobernuak bere egitura berria zehaztu du 21. mendeko gizarte nafarraren erronkei egokitzeko. Datorren abuztuaren 26an berrekin gozaie irailera arte luzatuko diren udako ikastaroei. Jesus Iribarren Osasun Kontseilariaren kabineteko buru izendatu dute. Izendapen berri honekin osatu da gobernuko goi karguen gabinete buru izateko aukeratu diren pertsonen zerrendan. Gelen alokairua 15,8 garestitu da Iruñan urte betean. Irlandako 20 erromes erreskatatu dituzte Nafarroan hipotermia sintomak zituztela. Nafarroko gobernuak iragarri duenez, auritzen, salbatutako pertsonek ez dute laguntza medikorik behar izan. Bost bilbotar atxilotua Doneiako bideko aterpetxetan lapurreta egitea egotzita. Elliot Murphyren Zangozako emanaldia kultur zikloaren aste honetako protagonista. Atari Zabaleko proiekzio programak gaur euskarazko filma eraman du Txantreako Arriurdineta plazara. Saioa gaueko 10:00 hasiko da.